Besta honetara Bakersfieldeko jendea ez ezik, beste txokoetatik ere joan da. Eta noiz etorria honat? 1998an. Badira urtiak, Berroite 6 urte. Eta Bakersfieldera torri zinen edo nola? Ez, Sudamerikara lehenbizik eta gero Norteamerikara. Eta Sudamerikara zetokitara, Argentinara edo? Txile, inituen 13 urte. Eta Txilen zertan aritu zinen? Panadero, nire nausia erratzuarra zen. Eta gero zer ofizioz aldatu zinen? Ez, han gero gaizkit eta horren itzen unet hartzai. Orduan aldatu zinen, panadero izatetik hartzain? Aldatu nitzen, bai. Eta kambio handia panadero izatetik? Kambio handia, pastu nitzen infernutik zerure. Bai. Niretako zeru ezen hau. Zer ba? Hobeki aize, sosa balio du gehiago, eta bizi hobia. Irabazten zen gehiago, baina lan ere imarko zen, ez? Nonan? Hemen ere? Bai, baina lan aite meizu hemen, sos gehiago heldu de, Sudamerikan iteizu lana eta sosak ez du balio. Eta zeiten zinuten, zenbateko kontratuak intorri zinen zu? Unet, 3 urte. Hartzai eta inituen 5 urte gero, denetara 5 urte. Eta zetokitara hartzain? Txino, Kalifornia, zurrian, bai. Eta gustora hartzain ongi bilizinen? Gustore honaiz 5 urte nausiek ona nuen, frantzesak ona nausiek gustore honaiz, bai. Zenbat ardi bazintun? 2000. Bada kuadrilla, Bai, 2000 ardikin honitzen, bai. Eta mendien, trailer jausean edo? Bai, eta gero lastuan landetan, bai. Zer du ona eta zer du txarra hartzain izatea? Pues, txarra da gutxi idebazten zen, eta baina ona da gero begiek ereketzen dire gero lana hobi harpatzeko. Eta kontratan 3 urte inbartziren. Bertzenaz, etzatzuten maten residentziek. Hortaz egon marginuen 3 urte hartzai. Eta hartzen ibilita gero ze gehiagotan haitu zara, zelanetan? Gero haitu naiz, estaduen lako 25 urte. Eta orai erretietu naiz. Eta ze bizi ematen duzu hemen? Ungi bizi, ni biltzen naiz, eskualdun pikiniki kasik gehienetan, eta San Francisco kluba batean presidentia naiz. Anaitasun haunten, ja. Basque Club San Francisco, hau da 25 urte induena edo bertzia da? Bertzia, hundiago da, baizo, ja. Eta bizi nun bizi zarazu? Ni bizi naiz Sacramento eta San Francisco erdien, hor, herri, Bakabil, izena du Bakabil. Eta presidente zara nahitasunan, beraz, orain lasterran ere bertze pikiniki bat imar da, ez? Bai, bueno, guk ez, baina eskualdun etxea San Franciscoak iteute helduen hastian, ondarrian, hiendian. Eta han izan entzara ere? Han izan naiz ere bai, eta zuek ere bai.